Antzerkisakin, musikakin, dantzakin, horrekin danakin bete da Arrasate ikastolen elkarteak antolatutako Piztu Plaza izeneko jaialdixari esker Euskal Herri osotik etorritako ikasleek hartu daue parte bertan, eta ekitaldi nagusiak Biteri plazan izan dian arren, eguna hasi, herriko plazan hasi daue. Mikel Egibar, ikastolen elkartean, kultura eta euskararen sustatze taldeko arduraduna, eta pixat Piztu Plaza ekimen honen atzen dauen pertsonetako bat, ezta, Mikel? Bai, hala da. Idei honekin hasi ginen egia zen ikastol elkarteak egin zuen bere 7. batzar nazionalean, eta bertatik ateratako gogoeta batetik piztu genuen edo martxan jarri genuen ekimen hau. Eta gogoeta nagusia da euskerak eta euskal kulturak bere transmisiorako, bere sustapenerako gelak baino gehiago behar duela, ez? Eta geletatik atera eta plazetara nolabait joan behar gela. Ideia aukido zuzue, baina gero plazaratzen duzue, gainerako ikasleei eureiri, erantzuna zelakoa izan da gaur hemen, Bospasei herritako ikasleak, ez da, elkartuta? Hori da. Azkenian ekimen honek, nik esango nuke 3 ezaugarri garrantzitsua dituela. Lehenengoa da esandakoa, euskara eta euskal kultura sustatzea, bigarrena da sormena, eta 3. da gazteria. Alegia, gazteak izatea nolabait euskal kultura eta euskararen sustatzaile eta sortzaileak. Eta hori eraman plaza publiko batera. Eta horri erantziko nioke 4. ezaugarri bat, eta da ekimen nazionala dela. Azkenian, aurten 6 ikastolek izena eman dute, eta 6 ikastolo horiek, bai Lapurditik, bai Bizkaietik, bai Gipuzkoatik, leku lurralde ezberdinetik datozen ikastolak dira. Kulturaz murgildu eta gaur goiza Arrasaten, eta ni 2 Junekin inguratuta, June Vega eta June Okariz, zue bitxak Arizmendi ikastolako ikasliak, Gaztelupe gunekoa eta Almen gunekoa, ez da? Eta zue pikin bat antolatzaile lanetan ibili zai, zelako izan da Piztu Plaza antolatzea? Hasieran izan zen zaila, ezakigun asko zei, baina gero moldatu gare nahiko ondo. Eta gustora. Ardura ondisa, June olako gauza bate, antolatzea olako gauza batei, beste informie mutia. Bai, azkenian gure eskuza behin dana eta ez dakigun oso ondo zelan urte bizan, baina hemen ikusten duzu kriston girua sortu dugula. Oso postik horregatik. Eta herritxa bera ez, hola kulturakein, musikakein, beteta ondo, ez da? Bai, oso postik, holan ikustia gure herrixa. Gainera hor gora igozainean, nolabait aldarri bat behin jozu, ez? Gaztien aldeko aldarrikapen bat. Bai, ze gehienetan gure hautsa ez da asko entzuten, eta Piztu Plaza da hori, gure hautsa gehiago entzutea eta guri gehiago ikustia gazte hori. Gaur hemen plazan euren antzerkirako abileziak irakutsi dituztenak, Bergarako Arantzadi ikastolakoak, injozue, zeuen emanaldixa, ze moduz gorputza? Ondo, ni oinokan nerviosa nago. Hortan aurrian jartziana? Bai, egia bai, inbeste jente ikustia zuri behiratzen eta nola antzostozun, urduri inpitzost. Eta zuek utzetik hasi duzue zuen antzeslana? Bai, inoiz ez ginoan antzeduztu lehen hau eta segina eta ikusi ginen ondo ertetezela orduan aurrera jarritxu ginen, oina arte. Zezenak ukidozu izpide baita, festagiruan egoten dian egoera desatxeginak, horrek zela heldu zai hortara? Egon ginen pentsatzen eta ikusi ginen ziela gai batzuk gertatze zienak eta horren egin zen salatzia eta. Zuek bestela, ez? Badakotzu oitureik antzerkira joateko, kultura kontsumitzeko, kultura eiteko? Egiz esan ez, lehenengo aldixa hartzen duguna parte, olako zehazetan, baina ikusi ginen aukera hona zala euskera sustatzeko eta erabaki ginen parte hartzia. Eta ja zeuen lan hain ja, festa pikin bat baita, ala? Bai, hemen geratuko gaz taldera arte eta gero ikusiko zengun. Zan behar da gainera, maizu moduan edo laguntzaile moduan, ez tozuela edo norreuki, ez da? Manez futx. Bai, oso pozigare berakin eta nik uste asko erakutzi oskul eta irakasleak eta bai egon dia horren eta kriston mesedien dozku manetxoek.
alperrik denbora galtzea, alperrik dela sufritzea. Ikasi genuen txikitan, eta errazaztu du handitan. Zuek Bernat Etxepare liseotik, Baionatik etorri zarete Arrasatera, eta zuek pixat denetarik, musika, dantza, antzerkia dana egin duzu, ezta? Bai, dena maite dugu eta denek gauz bat egiten bazekiten, beraz. Hori da, eta utxetik hasi duzu zuen ikuskizunea, nolako izan da lanketa? Astapenan bildu ditugu pixkat zertaz hitz egin nahi genuen, beraz aktualitateaz, baina humorearekin, eta gero iparraldean egiten nien libertimendu eta maskaraetatik abiatuz ere nahi genuen sortuzko bait, beraz dantza eta antzerkian hasiz eta hortik hasi gira, baina bai alare utxetik. Lan asko, denbora asko prestatzen? Bai, ukan ditugu saioak kurtso denboretan, eta atzo kurtsoetatik kanpo ere batzutan, eta salatu ditugu nahi genituen gaiak. Esan behar da zuek ere, Bergarako Arantzadi ikastolakoek bezala, bide lagun edo gidari ezin hobe izan duzuela, ez da manexfuz nolako aberarekin lan egitea, hola profesional batekin lan egitea. Biziki ongi kontseilua hilitzen maiten zituen, eta biziki gisakoa da, beraz biziki ongi bai. Eta pentsatzekoa da, gaurko eguna ere, beste ikastola batzuetako, beste lurralde batzuetako jendea ezagutzeko eta ere erabiliko duzuela, ala? Bai, segur, ostean ukan ditugu joko batzu elkarreztakotzeko, eta txalde untan ere nire ustez. Eta baina egin beharrekoak egin da hori bazkaria? Bai, hor ikusko dugu jendearekin hasten giren eta zekiro izan den, baina bai, orain jatera. Manex Foods, hemen eginda azkenean, ez? Hilabeteotan entxatzen ibili zaretena, zen nolako nota jartzen diezu, zure Bergarako eta Baionako ikaslei? Begira, antzerkiak badu gauza berezi bat, notarik ez dugula ematen. Ordan gero, ohar bat egitekotan, pozik, ni izarri pozik, beti ere gure helburua espazio libre bat sortzea baita. Eta uste dut, ikusi izan duzen bezala, eta oraintxe ere segitzen dute, lortzen dela espazio libre hori sortzea, euskaratik eta euskaraz, eta horrek posten hau ikaragarri. Hemen hori ez, gaztetxoak nolabait ere kultura egiten, arrobia badago. Bai, duda izpirik gabe. Eta maila horretan, kontua beti jartzen dugu, ea gazteek lekua hartuko duten, edo askotan nik beste zentzura ere begiratzen dut. Guk zaharrok lekua uzten diegu, bai ala ez. Behintzat ekimen honetan bai, eta enau beldurtzen gazteriak ea zentzu horretan, baita euskaraz bizitzeko asmoa ote duen. Argiki baietz, eta entzun baldin badituzue ongi, aldarrikatu dute argi eta garbi. Kontua da, ea baliabideak ote ditugun, sortzen ote ditugun, maila horretan batzuetan uste dut badugula lan handia egiteko oraindik. Gura piloak austera, nire ondora zurekin gora. Tresnako gaueko argia pizteko. Gaur hemen Arrasaten gehienak taldek hartu daue parte, baina alboan dakoten laguna, alboan dakoten laguna ausarta da oso, eta bera bakarrik, jarri da jendean aurrian, Iraia Bizar, kaixo? Kaixo, egunon? Zer moduz? Zela joan da kontzertua, zeu bakarrik, hemen txadanan aurrian. Azteko oso urduri egon naz, baina, aztenean gustatzen gaten gauzarik, munduan gustatzen gaten gauzarik lehena da abeste. Orduen musika partekatzie eta jendie gazere partekatzie uste dute da oso garrantzitsua, ez da azkenean da gozatzen dudan gauza bat, beraz, urdun nengo, baina gero azten zara abesten eta jendie ere animatzen zegoen, orduan... Ondo, borobila, orduan. Bai, super ondo. Hori da, zezu gainera, Ander Deuna ikastolatik, sopelatik etorri zara, zeu bakarrik, ideia, planteau zanean, kultura sorkuntza bat, Euskal Herriko hainbat ikastoletako jenteakin, zer etorri zitzaizun burura? Azkenien, azteko pizkat urduri nengon, azkatzen du, bakarrik nau, ez dut ezetzen inor, baina, uste duzela zure hobi berdinak partekatzen dituen jendea ezagutzeko momentua, eta super majoek direz.